Elite ikasiaren soaren menpe lerratzen zen, bestela justifikaziorik mereziko ez zuen gure kultura herrikoia. In extremiseko onarpena zen guretzat eta arrailon bat mesedez. Maitearen biloriak noizbait zuritu zirenean, geroaren segurtatzeko bederen, Joanesek erabaki zuen kantu berriak ematea hobezuela. Pierre Gartzonek idatzi zion musika eta hitzak bere espirituz izuri ziren. Emaitzarekin nahikoa fierzean, Joanes. Hitz egiteko, hitzesko eta soinuzko jostailuak plazaz plaza jendeak gloriatzen zituela. Alaz, urteroko Euskaldun ondarearen batzarreko bestaren plegatzaileari Zirikari izeneko pieza estrenatuko zuela iragarri zion. Ez bat, ez bi, honek eza eman zion. Otoi, Joanes, ez duzu arauz horrelako afronturik eginen gure diputatu sozialista maiteari? Ezar bezalenik sozialistan. Izil zaitez, erraiten zio antolatzaileak larderiaz. Hor, blasfematzen ari zara. Bena, kreozio bat da. Ze kreazio eta zer deabru. Kreatzen dakien bakarra hemen jainkoa da. Ezagutzen dizugun maestria furiosean eguntxo batez emaiguzu eta kitxo. Hautematen dudan oroz, negarra darit begietarik.